emakume gutxiko aritzen gera nekazaritzen, eta egunerotasun hori gure lanak ere gutxiago ikusten da. Hiritarretan eta ja da gaur egun hiritarrak bizi dira herrietan, nire herriko biztanleria hiritarra da, naiz eta herri batean bizi. Uda batzuk edo uda txikia nintzenean, udakan etortzen nintzen ona. Aita nahizta irira jun, bera harakina zen, harakitegi batzu zitun, eta bere lana, orduan harakinen lana ere, aste burutan zen ikuiuz jutea hazienda erosten. Ez, harategian gero urrengo asteetan saltzeko. Eta orduan, bueno, ez neukan lotura zuzen bat, baina bai harreman bat inguruekin, abereekin, gero nire aita mantendu zitun ere, o Iruñan nahizta bizi gustatzen zizkion animaliak eta bazitun behorrak, eta aste burutan askotan bez, behorrak ikustera eta mendian ibiltzera eta hori juten ginean. Azkenean, egoera egituratu bat autopatu dut, eta nire aitaren eredura eta bere garaien eredura sortutako dinamika bat, lan dinamika bat, bai tamaina aldetik, bai forma, bai anistasuna, bai eta zenturtan nire gurasoen belaunaldia bai izan dira lan karga ikaragarriak eta baita genero rol zehatz batuta, markatutako lan dinamika, nire aita 11.000 ordu egin ditu lanean, nire ama zaintzen gintuen bitartean, ez? Eta hori gaur egun ez da hola izango eta ez dugu hola izaterik nahi, ez? Orduan, ba, nire aita ere hortan egin badu lan, nik nola nahiko nuke, ez? Etorkizunea begira eta hortxe, ba, zabaltzen zaizkita 11.000 kontu, ba, ari garela urtetik urtera, ba, pixkat bir planteatzen, orduan pixkat hor sartzen da ba, anistasunaren ideia, ez, ba, pixkat lan kargak mailakatzeko. Merkatutara eta plazara eta ze hori, emakumeak normalean parte hartu izan dute, ez? Eta herrian bizitzen egunero ikusten zenitun lanean, ez? Egia da igual azkeneko urte hauetan, hasi denean emakumearen papera kaleratzen eta hola, ba, o erakundeetan eta hola, emakume gutxiko ikusten dira postutan edo kalera begiratzen den hortan, ez? Eguneroko bizitzan herri batean emakumeak ikusi izan dira. Ja, hiriatik begiratuta, ba, gutxigo. Herria da ere, egia da ere, beste tokitan feritara eta ze hori jai egunetako gauzetara gizona joaten zirela, ez? Eguna pasatzera, bazkaltzera, eta emakumea geratzen zala etxeko lanak egiten. Osea, bere lana hor zegon, ikusten genuen, baina kanpora begira ikusten zana kalera ateratzen edo jai egunetan lana ez egon tokitan da gizona. Emakumea ez duna egin da, disfrutatu jai egun horietatik iruditzen zait. Emakume gutxiko aritzen gera nekazaritzen, eta egunerotasun hori gure lanak ere gutxiago ikusten da. Nire aitak lan asko egin izan du pategian, baina nire ama sustengoa etxan eman dio eta baita ekonomikoa ere. Zer nire ama lan egin du erizain moduan, bizitza osoan, eta hori izan da nire aita lehen sektorean aritzeko ba, sustengo bat. Eta bueno, ni egia esan gure ingurua oso mekanizatua eta logika zerealista, logika hortan dagoen sektore bat da, eta hor nirean ez dago emakumerik traktorearen gainean. Bai daudela bikote asko bagian ba bestelako gestio lanetan eta laguntzen dutena, baina oro har bultzatuen eredu hortan ba emakumea ez da sartu behintzat nire eskualdean hori esan. Baina nintzen emakumeak ni gaztea dona etorri nintzenean bizitzera. Beren zait hemen 80 urteko, 70 urteko edo 50 urteko emakumeak nik etorri nintzenean 20 piko urtekin
plaza ontatikan ibiltzen ziren behiak ez dakiz zer lanean. Lanean ikusten zenitu, kanpora begira emakumeak ez zeuden, esan nahi zut. Sanfermietako feria, gorein Sanfermiak izan direla, ez? Hazienda egiten dala, behorrak eramaten direla saltzera, eta jai egun bat dala, horre zen nituen ikusten emakumeak. Emakumeak geratzen ziren, etxean lanean, eta aitonak edo semeak zaintzen. Eta kalera ateratzen ziren, orduan bilisibitatea jai egunetan gizona zeukaten, ez? Baina lana, hemen. Zartean aurrean esaten dezunean hartzaia zarela, jendea egiten du hartzaia, ez? Gauza arrau bat izango baliz bezala. Gainik uste dut, normaltasun batean hartzai gehiago eta jende gehiago egon behar ginala lehenengo sektoreatetik bizitzen, azkenean elikagaiak sortzen nahi garelako, ez? Eta eredua izan behar zula hori, eta beste lanbide bat bezala. Beste batzuei iruditzen zaiek ez zarela una heroina o ez dakit nola esan, hortikan izarelako osaiatzen bizitzen, ez, Holanda ere mura etortzea. Hiritarretan eta jada gaur egun hiritarrak bizi dira herrietan, nire herriko biztanleria hiritarra da, nahiz eta herri batean bizi. Gaur egun herri honetan biziko gera 80 pertsona eta umeak eta gauzak. Badira familiak eta badira familia nekazarien familia edo aita nekazaria ez familia, aita nekazaria eta ez daukate inungo harremanik aitaren lanbidearekin. Ez dute jakingo ezer aitaren lanbidetik, ez dute ezagutzen ere gaur egun herriko ume asko ez dute jakingo zertan porru bat edo tipula bat baratza batean, dago kriston deskonexioa, ez bakarrik hiriburua eta landa eremuan. Gazteak eta umeak galtzen nahi da, ez? Lan hori, ezagutza hori, nik uste ezagutzak galtzen nahi direla orokorra, bai hemen eta bai hirian, ez? Ez ezagutzaren falta. Perspektiba desberdin bat nola bizitzen den, azkenean Nafarroako erdialdeko herri gehienak badaude biluta nukleo batean, nahi, txikia ba, ondiago batean. Ba, izakit zehazkizin izango zen argudio, agian uraren gestioaren beharra, edo komunitatea bertan gertuago, baina animaliak beti ere sartu izan dira hemen behan, baita ibarren ere, eta baita ere, egon dira, izan dira ekonomia nahiko diversifikatuak, ekonomia de subsistenzia, etxe guztitan hori baserrian moduan gertatzen zen, baina bare muzabal lago batean. Baina hango baserria ere, nik uste dut, desagertu dela ia-ia. Imaginarioan daukaguna. Azkenean, desagerpena da ez da bakarrik lehenengo sektorea, baizik lanbide horiek ere desagertzen nahi dira, ez? Azkenean, autonomo moduan aritzeko ohitura edo gogoak, ere desagertzen nahi da landaren mutik ez, edo gizartetik ere bai. Gogoa edo gizartearen bidea ere bai, hirietan ere gero eta autonomo gutxigo daude, eta jendean nik uste dut ere beste lasaitasun edo beste lanbide mota batzuk nahi ditugula ez. Eta hori hartzen du ere bai, autonomo izatearen edo lehenengo sektorea edo beste autonomo izatearen azkenean bere bentajak eta desbentajak ditu, baina jendea orokorrean desbentajak moduan ikusten ditu eta beste lanbide batzuk bilatzen ditu. Zentzu hortan eta lotzen du pixka zure galderarekin eta nire eskualdean dagoen alde bat, ez? Gure eskualdean industria potente bi edo daude eta zentzu hortan hala ere despopulazio bidean gauden eskualde bat gara, nahiz eta Iruñetik 25 minututako denbora batean egon. Galdu dena ez da soilik populazioa, baizik eta herriekiko atxikimendua eta ni hori zeharo lotzen dut, benetan nekazal bizitza hori galdu delako. Azkenean, industrial bost txandako formatotan, jendea ordutegi desberdinekin, kultura urbano hori errotu zaigu eta galdu dugu pixka bat eskualdean gelditzeko eta bizitza emateko gogoa eta hori dago despopulazioan inguruan Nafar gobernuak duela 10 bat urte edo ja pasadira batzuk igual 10 pasadira
egin zuen inkesta batean eta gure eskualdeko nerabeen 160ak ikusten zuen bere burua geure herritik kanpo. Zuhaitzei, ez dugu erreparatzen? Zuhaitzak azkeneko urtetan, 2002-garen ze hori, ja zera maten hemen daude pagoak. Gaude baita ere, esan behar dugu, toki estremo batean, ez? Baina pagoak egon dira, baina urtetik urtera sufritzen dute. 2002-garren urteko zea hortan... Oitabi. Ego urte hortan, ikusten zenitun, nik ikusten dut nire hazienda ez zula jaten, baina ikusten dut arbolak sufritzen. Nik inoiz ez nuen ikusi ostoak botatzen, berdean. Ja zan ez zutela gehiago eta bizirauntzeko arbolak botatzen zuten. 23an begiratzen zenun eta udaberrian kimua eta osto bat eratzen, geratu ziren zuhaitz pila bat atera gabe. Lehorra izan zen ere bai, ezan izan gogorra, baina azkenean sufritzen nahi dira. Eta horten, bueno, poza ematen du, pixkat o esperantza, baina ez daukat esperantza ondirik, baina pixkat esperantza lehorra zeuden horietako batzuk, adar batzuk atera dutela. Ari dira la rekuperatzen pixkat, baina martxa honetan baso hori gabe edo baso mota hau o aldaketak egongo dira, baita ere bestean ez bakarrik gure bizitziko arditan edo belarra ez dagoela ardien dako, baizik ingurua ere aldatzen nahi da. Bai, nengo aipatu, anekdotatxoa beti galdetzen jatenean hau esaten dut, esan egitaren oroitzapen amatxa biltzen da lokatza, aizea, euria, hotza, nire da mauka motzak, beroa, afuego. Eta dauzkagu bi oroitzapen guztiz kontrakoa. Eta amazkigu ni ama piko, ama gosturte, igual amatxa biltzen, eta netzako ja bilketa garaia ez da garaia hotz bat, netzak, eskez da. Gizarte perspektiba todopoderosoen perspektibatik, eta gaude nahi beldur emateit, noaino garen hain egozentrikoak, ez? Gizakiok, antropozeno, ez? Ez galten diogu da honi. Osa, ari garela baldintzatzen dena gure baldintzetara, eta domestifikatu dugu basoak, animaliak, landareak eta dena. Eta noaino zergatik ez garen izango, hemendik eta hamar urte barru asmatzeko ez dakit kontrol klimatikoaren inguruko erramintak. Eta norena den ura ere bai, bihurtuko da, pribatizazioa. Ni ez nintzen identifikatuta sentitu. Ni ez da ere. Ez nekin oso ongi... Osa, egon zaitezke ados zenbait reivindikazioekin, baina hori zegoen desmadratuta, zegoen ez dakit nola esan. Ez nintzen sentitu definkit... Zegoen un pupurri, esan ezut, hori da lehen aipatzen genuna, ez? Nekazaritza, nekazariak, ba, hau da berdina, ez? Forma askotakoa da jendea gaude, reivindikazioak ere bai, hor dago ere bai tema politiko hori, ez, aipatzen zena, baina ez da bakarrik politiko hori, ez, baizik nekazari bezala ere eskatzen ziren gauzak. Batzukin ados egon naiteke eta ba, gehiengoarekin ba, ez nengon ados. Zeuden hori ba, Agenda 2030 Amerikatu honen kontra, ni ez dakiz zer dion agenda horrek, baino argitagarri bai aipatzen zuen pestiziden inguruko murrizketak, gero fiskalidadean inguruko beste moldaketa batzuk, eta ni ez nagoa zu etekin batzuk baituzu, ordaindu behar duzu horrengatik. Oain arte eroso bizi izan zarela eta kezkatzen zaituela, eta egia da gero beste gauza askorekin, ados ba, burokraziekin, ba, noski baietz. Eta gero formak ere bai, eh? Edo kadena, lehi de kadena alimentaria talakoak horrekin, ba guztiz ados ere, baino mamiarekin, ez, osea, gaina sektore zerealista gehien bat ateratzen errepidetara duela bi urtea egin zuten kristoneko negozioa, orain urte erdi txarra eta paketan aldaketak eta batean kalera. Eta gero deigarria da nola
Osa, komunikabidek kristoneko papera jokatu dute jendeak kalera ateratzen. Osa, berotzen hasi ziren Frantziako dinamikekin, eta hemen kalera eta bi hartzuna komunikabidek eman zioten. Kazariak horiek dira, langileak dituztenak, olako langileak dituztenak, bain beste langileak, gauza da, behar, pues gaur egun, zure usteategi bat, kontratatzea langile bat, edo momenten puntualki lan batzutara kontratatzea, baina horiek ja ez dira lan, nekazariak, netako dira enpresak, ez? Beste enpresak batzuk bezala, ez? Hainbeste langileak. Eta horiek ere hor zeuden beste nekazariekin lotuta.